Kaixo, Silvia naiz eta Booktuberun lehiaketan parte hartzea erabaki dut. Lehiaketa horretan parte hartzeko erabaki aukeratu dudan liburua Astakiloak jo eta jo da. Beraren idazlea Bernardo Atxaga da eta Elkar argitaletxea argitaratu du. Bale, ba, orain azalduko dizuet zertan joango da liburua pixka bat eta, bueno, izenburuak jartzen den bezala Astakiloak band izena du haien musika taldea. Eta osatzen dute Mikel, Josetxo Legario eta Patxiko. Haiek musikariak dira. Atal bakoitzean abentura bat izaten dute eta hauetako bat kontatuko dizuet. Lagunak itsasontzi batean bidaietzen ari ziren eta egunero kontzertu bat jotzen zituzten. Baina hauek bukatzean Josetxok lo egin beharrean zaintzen geratu zen izebergen beldurtuta zelako. Gau batean bale zuri bat ikusi zuten. Eta denek ikusi zezaten ontxean gelditu zuen. Bidaiari guztiek hau ikusten honi eskerrak eman zizkioten eta kapitainak bere ohorez festa bat antolatu zuen. 15 urtetik beherako aurrei gomendatzen zaie, irakurtzeko erraza delako eta divertigarria delako. Eta bueno, honekin bukatzen dut bideo hau. Agur!